ez bakarrik Andabi eta biok, udaleko beste hainbat ordezkari hementxe daude, Miren, Andoni, Javier, Consuelo, Hermes, beraz, udaleko ordezkari izanik Ozabal etorri da, gaur hemen dugun urretako jai hauen egitara hauen aurkezpen ekitaldi honetara. Nik bi gauza aipatu dituzke batetik eskertzak ematea, eta gero baita ere nagusiki parte hartzera gonbite berezi bat egitea, ezta? Entuzen ere, eskertza, bai jaien egitarago osatzeko garaian, nolabait ere parte izan zaitugun guztiak. Elkarteak, taldeak, udalangileak, guztiek nolabait ere, guztien arteko baturarekin, badakizute, jaietako batzorderen gidaritzapean, azkenean lortu da gaur hemen aurkezten dugun jaietako egitarau osatzea. Ezin ahaztu ere, nolabait ere jai hauetan ere babesle izango ditugun hainbat nolabait ere lagun. Lehenik eta behin, aipatuko nuke aurten berria delako, ezagik berein ordezkarik etorri den, baino eskertzekoa da, onbizi, urteetan sortu berri den komertzianten elkartea, eta elkarte honek bere ekintza batzuk nolabait ere egitarauan txertatzea gain, egitaraunetan partaide diren beste hainbat elkarteei ere laguntza eskaini die eta hori eskertzekoa da. Baita ere Izkibel Arrobia, beti bezala nolabait ere txekorra eta hori guztia ordaintzen dute, basertaren egunean jaten den txekorra, beraz horri esker doakoa izaten zaigu herritarroi. London Hezkuntza Eskola, umentzako ekintzak ere bazteratikan, eta baita ere Duaian Akademiari. Esker berezi bat eman diot baita ere bizilagunei. Hain zuzen ere nolabait ere zatirik, egian behintzat bizilagun batzuk, zatirik, jaietako zatirik kaskarrena edo tokatuko zaialako bizitzea errepide itxierak dielak ez dira izango diren arazoak, kalean bai egunez bai gaubez sortuko den soinua, zalaparta, baina esan behar da, jaietako 5 egun direla, ezin dugula saietsi, festa giro izan behar dela, eta beraz, pazientzi izategatikan eta printzipioz eskerrak eman martzaile horrei, eta 5 egun berara pasako direla bakarrikan gobendi hori. Eta eskertza atala bogotutak gero, parte hartzeko gonbitea. Asteburu honetan, azten da, egiteroan ikusten den bezala, 23 aurrea daude ekitaldiak, nahiz eta nagusiki 28, 29, 30 eta 1 eta 2 izan. 5 egun beraz, aztope, pasabarit egunak, eta azken urteetan izandako dinamikari jarraituz, San Juan plaza eta bere ondoan dagoen Jakutegi plaza izango dira jaieren nukleo edo zentro nagusiak, baina baita ere ezin aipatu gabe utzi herrian zehar beste hainbat eremuetan ere jaiak izango ditugula. Idiazabal kalean hainbat ekitaldi izango dira, Egateko patioan, Urraka auzoan, Pintorek ibilbidean, kiroldegiaren gaineko parkalekuan barraka jarriko dira. Beraz, beste hainbat gune dauzkagu, eta guzti horrek lehen esan bezala herritar baitzuei kalteak suposatuko dizkie, baina aste beti izango da, eta printzipioz denon artean alegin egingo dugu, ahalik eta kezka gutxien sortzeko. Eta azken mezua, herritar guzti zuzenduta parte hartu. Jaietan murgildu egun eta gauez. Ongi pasa, arazoak hartu eta saiatu eintzat aurten pertsonaia nagusi izango den Miguelari ere ongi etorri egiten. Nahiz eta Postasar Gazteko aldilen elkarteak sorturiko pertsonaia izan, aurten Miguela elkarte guztien kide izatea nahi dute. Aurtengo Samietako aktibitate guztietan parte hartuko du, eta denok hobeto ezagutzeko aukera ugari izango ditugu. Eskutan duzuen egitarauan, Miguela festetan izango duen ibilbidea asterizko baten bitartez nabarmendurik duzuen. Samiel bezperan atxaldeko 7etan, Miguelari ongilekorria emango diogu San Juan plazan. Bertan, mimo handiz prestaturiko agera batetan. Gure Miguela, Samiel erizako kanpaidoratik bera jetxiko da, udaletxeko batuereño, urrintako festetan murgiltzeko eta urrintarrekin festetaz gozatzeko. Miguela badator, beraz, urrintar guztioi gonbitea luzetzen dizuegu ongitorria ematera. Urtero bezala, 2. mailan ikasten ari dian aurrak aurkeztu dira, eta aur guztietatik aukeratu dira 2 mutil eta 2 neska. Hortik 2 bikote hartengo dira, alkate bikote bat Samiel jaietarako, eta beste bat errege
zerako, kabalgata eguneko. Gaur honea etorri dira, Kamiela 2011ko alkate txikiak, ane nota egin, eta Urko Perurena, eta patxadore bat emango jau. Zergatik izateko gai, Guztua? Bai.